nork garbituko du geroaldia? Kaixo lagunok, gaur zereginen banaketa adostuko duzu. Kaixo, aizu, nork egingo ditu erosketak? Nik? Ziur? Eta zuk zer egingo duzu? Afaria? Ados? Nik erosketak eta zuk afaria? Ikusi nola adostu dituzten Sandrak eta Amanek aste honetako zereginak. Komuna. Aste honetan, nork garbituko du? Nik. Ados. Orduan, sukaldea, nik. Ados. Esaldi horiek galderak direnean, honela osatzen ditugu. Nor edo nork galdetzailea, aditza ko edo go bukaerarekin, eta aditz laguntzailea. Adibidez, nork garbituko du komuna? Edo nor joango da dendara bihar? Galdera horiei erantzuteko, honelako esaldiak erabiltzen ditugu. Izena edo izen ordaina nor edo nork kasuan. Aditza ko edo go bukaerarekin eta aditz laguntzailea. Adibidez, Amanek komuna garbituko du. Nork Amanek. Amane dendara joango da. Nor Amane. Sandrak sukaldea garbituko du. Nork Sandrak. Denbora nozioa noiz adierazteko izena non kasuan emango dugu. Adibidez, ostirala, ostiralean. Aste hau, aste honetan. Ostiralean, nor joango da dendara? Aste honetan, nork garbituko du komuna? Lagundu orain esaldiak osatzen. Aste honetan, nork garbituko du komuna? Bihar, nor joan goda dendara? Erantzun galdera hauei. Noiz garbituko du komuna Amanek? Aste hau ala aste honetan? Aste honetan. Noiz garbituko du sukaldea Sandrak? Ostirala ala ostiralean? Ostiralean. Geroaldiko ekintzak adierazteko, aditza geroaldian jarriko dugu. Denbora nozioa adierazteko, non kasua erabiliko dugu. Erakusleak non kasuan deklinatuta. Segi ikasten eta ondo izan!